Biomarkadore biologikoak egoera edo baldintza biologiko zehatz baten neurtu daitezken adierazleak dira. Horregatik, biomarkadoreak erabilgarriak dira gaixotasun diagnosian, haien garapena jarraitzeko edo farmakoen erantzunak ezagutzeko. Medikuntza arloan diagnostikorako, betidanik irabili izan diren irizpideak biomarkadoreak dira. Hala nola, odol presioa, bihotz taupadak, gorputzeko temperatura, medikuak ikusten duena edota pazienteak adierazten duena, besteak beste. Irudi teknikak ere biomarkadoreak dira, ekografiak, erradiografiak eta abar. Baina askotan, biomarkadore hitza esaten dugunean, biomarkadore molekularrak adierazi nahi ditugu. Batzuk ezarrita daude aspalditik, adibidez odoleko kolesterola, trigliceridoak edo glukosa. Eta gaur egun, aurrerapen teknologikoen eskuz, gero eta biomarkadore berri gehiago ezartzen ari dira. Adibidez, diagnostiko goiztiarra egin ahal izateko edo oso antzekoak diren gaixotasunak bereizteko. Lehenengo eta behin, biomarkadore molekularrak era erraz batean lortu behar dira. Hau da, era ez inbasibo batean, adibidez, odoletik edota gernutik. Bigarrenik, haien determinazio eta kuantifikazioa fidagarria izan behar da. Hirugarrenik, estuki lotuta egon behar dira erlazionatu nahi dugun patologiarekin. Eta azkenik, biomarkadore molekular on batek osasun profesionalei haien interbentzio klinikoak bideratzen lagundu behar die. Azken urteotan bizitzaropena gero eta altuagoa da mundu osoan zehar. Euskal Herriko emakumeok Europar Batasuneko bizitzaropen altuena daukago eta gizonek bigarrena. Denboran zehar gertatzen diren akats molekularrek kalte zelularraren metaketa eragiten dute. Ikuspegi biologikotik zahartzea metatze horren ondorioa da. Horrela, urteak pasa ahala, gaitasun funtzionalak behera egiten du. Eta aldi berean, pertsona nagusiak zaurgarri bihurtzen dira fenomeno kaltegarrien aurrean. Beraz, esan dezakegu, zahartzearen prozesuan agertzen diren narriadura fisiko sinkognitiboa gorputzeko aldaketa molekularren isla dela. Horregatik, funtsezkoa da aldaketa molekular horiek ezagutzea biomarkadoreen bidez. Aldaketa molekularrak fisikoak baino lehenago gertatzen dira, eta hauek ezagutzen baditugu, errazagoa izan daiteke aurrerantzean gertatuko diren aldaketa funtzionalak aurreikustea, eta posible izan ez gero, prebenitzea edota tratatzea. Kontua da, askotan zaila dela bereiztera, narriadura prozesua zenbateko garrantzia daukan zahartzeak berak, eta zenbatekoa den zahartzeari lotuta dauden gaixotasunen edo sindromeen eragina. Arlo honetan ere, ezinbestekoa da biomarkadore molekularrak ikertzea. Zahartze prozesuari lotuta dagoen narriadura jatorri anitzekoa da, eta besteak beste geneen gaixotasunen nutrizio egoeraren eta bizio ituren menpe dago. Gainera, biomarkadore molekularrek funtzio anitzak bete ohi dituzte gorputzean. Horregatik, ez ditugu biomarkadore unibertsalak aurkituko, eta ikerketa molekula multzoak edo familiak aztertzera bideratuta egon behar da, haien arteko harremanak ezagutzeko ikuspegi integratzaile batekin. Bestalde, funtsezkoa da biomarkadoreen arloko ikerketa zahartze prozesuari lotutako beste sindrometatik, adibidez hauskortasunetatik bereizteko. Ikerketa mota hau, disiplina anitzeko taldetan garatu behar da, jardunbide klinikoekin batera, pertsonen bizi kalitatea hobetzeko asmoz.